Ni hoy errantzabal naiz, Barakaldon jaio nintzen, Bilbotar guztiak jaiotzen dian lekuan. Eta nire lan zenbakia da, 7221990. Eta, bueno, zarauztarra naiz izatez, eta, bueno, kazetaria, eta beste hainbat gauzetan dabil buru belarri, zuzeu zuzentzen, eta hoxe. Bideo gintza eta ikusentzunezko sorkuntza beti guztatu izan zait, bai, karreran ikasten egon ginenetik hori, ez? Eta gero ba, familian ere badaukadalako jendea hortara dedikatzen dana, eta bar, ba, afizio bezala beti gustatu zen zait trasteatzea, probatzea, montatzea, batzutan kuadrilla egin txorakeriak, ez, hortik hasi nintzen, eta gero ba, pixkanaka gauzak ba, ikasten zua zen enean, bazaiatzen zeu betu egiten, eta bar. Eta horrela, ba, bideoklip batzuk egin arte, eta bueno, hortikan balantxoren bat egin arte baita ere, eta horrela, eta hortikan datorkit afizio hori. Zeu zorren bilen abil. Eta ez duten ez topatuten, hori da horrek motio eta oste, pintatuten zei dutera. Gusturek geratuko anentz kuarro bategaz, eta kuarro horrek onteko basagoen nik bilatu gure nagoen hori, enoan pinteko gehu. Musikari baten historia, ez? Da, ba, artistaren bizitza kontatzen duen dokumental bat. Da, sorkuntza prozesua kontatzen duen dokumental bat baita ere, baina batez ere, artistaren bizitza eta artisten arteko harremanak pantailara eramaten dituen dokumental bat. Nikelen bizitza kontatzen, baina alaber ba, bueno, musikari baten bizitza kontatzen. Eta musikari hori izan ziteken Mikel, baina izan ziteken baita ere munduko beste dozen musikari ez. Eta gero Mikelen inguruan ba, artista eta musikariak daude baita ere, eta bakoitzak bere bizitza dauka, eta konturatu gara guztiek dauzkatela arazo antzekoak, pasa dituztela bizitzan etapa antzekoak, eta bueno, nik uste hori dela honen bueno, margolarien muina. Vamos a ganarnos el pan de hoy, un poco el de mañana también. Vamos a darlo todo, todo lo que tengamos y a sobre todo, disfrutar, sentir, escucharnos y apoyarnos. Saiatu gara erronka bezala jartzen geure buruari busto parlanteak edo elkarrezketa pantalla kamera aurreko elkarrezketak ahalik eta gutxien erabiltzeko erronka jarri dugu geure buruari. Yes. Eta bat agertuko da, dokumentaletan ba, agertu behar dalako ja, derri horrez, baina zaitu geha gidoia ba, lantzen, eta nik uste lanketa ondia ondala hor, ba, egoerak beste modu batera planteatzeko, historia beste modu batera kontatzeko, eta hori, bai, alde batetik hor dago apustua, eta beste aldetik zuri beltzaren aldekoa, ez? Zuri beltzaren aldeko apustua da, apustu estetikoa da, ez da oso esan dezagun ez du asko saltzen, normalean, baina guretzako importantea zen, ze protagonistaren alterrego bat, Mikelen alterrego bat, lagun bat, artista bat da Alain Urrutia pintorea, eta protagonismo handia dukan baita ere dokumentalean. Batez ere, ba, bueno, dokumentalaren zati bat delako bidaia bat Alain Urrutiari bisitan Londresera, ez, eta kuadro baten bila. Eta Alainek pintatzen duen dana, pintatzen du grisen eskalan, txuritik beltzerako eskala hortan. Eta bueno, iruditzen zaigun ba, horrekin batera joan bertzela dokumentala ere, eta zuri beltza, bai, hasieratik bukaerara, zuri beltza. Okinawa da, bidaia interesgarria da, ez bakarrikan exotikoa delako. Okinawa ikuste genuen, Okinawa da irla bat, Taiwan da Japonen artean da ona, eta dakate kultura bereizia,
Japonetik eta dakate behin dialektoa eta behin musika, behin folklorea. Orduan, horregatik gonbidatu dute Mikelara. Eta guk ikusten duen aukera bezala Euskal Herria kokatzeko mapan. Orain arte ez dugu aipaturekin Mikel Euskal Herritar musikaria dela iaia. Ez da gertzen inork ez bezaten hori, ez? Eta zan momentu hauki nagoen gure ustetan Euskal Herria mapan kokatzeko. Ba, hau aurkezten bali badugu emagun Belgikako dokumental festival baten, ba, bertan dokumentalan zehar konturatu ez badira, ba, Okinawan erakustea nun dagoen Euskal Herria, Mikel Euskalduna dela, zergatik abesten duen euskera, ze Mikelek hori dena esplikatu beharko du Okinawan, ez? Eta gero hizkuntzaren kontua sartzen da hor da, Mikelek euskera abesten du Okinawakoek, Okinawako dialektoan, baina lotzen dituen hizkuntza da musika, ez? Eta hortikan planteatu dugu Okinawako bidea. Bai, pixkat hausnartzeko hizkuntzen inguruan eta Mikelen nortasunan inguruan eta bai. Nik ezagutu dut proiektua fase guztietan, ez? Nire harrikada bazenetik, ba, orain arte eta ba, posa ematen du jendeak proiektuan sinistea. Aldaketate honetan, hasieran zen Mikelen dokumentala egin bergenun, ez? Eta egia da, hasieratik planteamendua zala zerbait universal egitea, helburua etzan Mikel ezagutzen dutenek ba, Mikel goratzeko dokumental bat ikustea, ez? Helburua zen beste zerbait. Kontua da, etzola oso definituta. Prozesuan definitzen jungea, gidoia egiten jungea, historia mamitzen jungea, gauzak argitzen. Eta egia da, ba, gauzak argitzeakin batera, ba, gorputz hartzen jundela dokumentala, proiektua bera. Eta egia da, ba, ja ETV sartu eta sentsazioa ematen duela pixkat, ja, dimentsio handiagoko gozatez ari garela, ez? Edo behintzat nik sentitzen dut presio desente handiagoa, lehen zalako nire harrika eta orain dalako jende askoren espektatiba, ez da. Eta hori hona da, hori hona da. Bi urte ingo ditugu ja proiektua ziren unetik. Eta egia zen, ba, izan da ikasketa bat, ikasketa prozesu bat, eta bueno, ba, espero ezagun hemendik aurrera hobeto egitea gozak. Eta espero ezagun hobere ondo egotea. Gozak ondo bidean irailean estrenatuko dugu, ez dakit da noiz bukatuko dugu. Igual abuztan 31an bukatuko dugu dana, ez? Ez, espero dugu, ba hori, ba, uda postprodukziora dedikatzea eta ja dana fin ustea. Presioa. Hor dakat nik presioa, ber, oin elana da, ekainako lehenengo kortea eukitzea eta hortan gabiltza. Sorry.